Eixo, gaur Ulia interpretazio zentrora etorri gara, lantxo batzuk egitera. Eta hemen kokatuta daukagun gauzatxo bat erakutsi nahi dizuegu. Horrean ikusten duzuen plakatxo hau, eguzki erloju analematikoa da. Analema zer den? Analema da eguzkiak zeruan, guk begiratzen balin badiogu eguzkiari egunero ordu berean, ez da beti leku berdinean egongo. Egunetik egunera aldatu egingo da, aldatu egingo du bere kokagunea. Eta urte osoaren amaieran, 8 itxurako ikur bat egingo du zeruan. Horri analema deitzen zaio, eta honi eguzki erloju analematikoa, hemen analema bat marraztuta daukalako. Egin behar dugun gauza bakarra da, gaurko eguna zehazten duen lekuaren gainean jarri gure oinak, kasu hontan gaur ekainak 28 da, hemen jarriko gara, eta gure gorputzak botatzen duen itzalari begiratu beharko diogu. Kasu honetan, 14, ia 15, ordu biak, hirurak zerbait gutxi. Bai? Ea ba, ze ordu den. 3 laurden gutxi. Zatozte, proba ezazue eta kontatu zuen iritzia, bale?